Joder, azkenan telefono hartzen doztezu. Bai, bazen garaia. Gu bat egon naiz. Ui, eta hori? Zetan zaiz ba? Lasai, Ikusiko eso. Gogotsu nau, geroko. Bai, Egoteko modukoa. Ez doztezu ezer aurreratuko edo? Nola zatoz jantzita? Bueno, nola buruzu jantztea ba? Gorriz eta beltzez. Hola, gorria eta beltza. A ver, oin estilista zara edo? Bai, bueno, gustu nadakat. Betianik esan dute. Bueno, hori ikusiko dut gero. Señor Misterio. Bai, venga. Ez faltan bota, Arte. ¿Qué pasa? Ojo, entzun, Lorea, 22 urte. Erizaina eta animalien zalea. Vale. Bidaiatzea gustatzen zaio. Egon da, 14 bat ola herrialdetan. Alemania, Austria, Polonia, Suiza, eta gaur, nire etxera etorriko da. Ojo! Joder, tita, tu, zigatu ezagutzen jun. Bai, bueno, un match tontorron, esaten bezala. Ordein gaur tema, ez? Ostia, 4 hilabete eta gero, ostia, bazen garaia, bai. Bueno, esto zauzu tokiko, ez? Buah, espera. Dana prest, kiko zuko? Bai, principios bai, azken momentuko gauza batzuk hartu ditut, baina bai. Ostia, por cierto, nahi diozu galdetzea badakan lagun bat, hola, zutzat, Keba, lasai, tu, atzo gainera batekin egon nintzen, ondi jodas. oian batako botata. Ke cabrón, ta nahi esaten azu, Ala. Tu, bakoitza behar ritmora, zu lento basoia, ez da nire kulpia. Pero aizu, nor da, esan. Ba, Adur, 26 urte, Nipa, kamarero eta kirolaria. itxoin. Mutil batekin benetan? Bai. Bueno, a ver, lehenko aldia izateko nitan mal, tu. Ostia, Bai. itxoin, ez da izango, mitiko Adur. Nola da, bai, Anboto tabernako, kamareroa, ez? Justo dixe. Mitiko altua, bai, ez? Kaletik biltzen dugu ginen, bueno. Ostia, berez fuerte do tipo, Bai, tu, kriston bizkarrako, igerilaria san. Eltzezuztan hor bizkarretik, da, ezin askau. Bueno, bukarean, flipas, que gustazo. Ostia, ausarta, cabrón, ausarta. Bai, noizbait proboko bazinu, ikusiko zinu, bai, bueno, como es un cerrau demente. Ni, gizon batekin? Bai, Ostia, bai, nipa. Ez dut ustalko nuken, A ver, azkenean berdina da. Kaletik fijau baten, eta gero, gustu hartuko tazu. Ez dakit, bai, seguro? Bai, kaletik ikusten duzun lehenengoa holan, bat, kon kale tontillo, etxera jarritotazu, bere etxean pixkat urbildu, hitz egiten hasi, konfianza pirkat lortu. Nahi utzi pakiale neskekin, ja guztua nahi. Bueno, ez datu lertzen zebaztasun nahi, azkenean, lortuko zut bat. Joder, pero ze eman dizoi mutilekin? Sin más, nik errepikatu gana, hola. Osea, bain bakari mutiekin ingo ezu edo? Keba. Nik neskekin jarraitukot, aunque ojito. Igual orain beste zeozerekin animatzen naz, Bai, A ber, zer, animaliekin, zerekin ba? Eske batu, a ver, gaztetan igual kaleko katuekin egiten nauen, akizu zerrekin ez duten inoiz egin. Ota, a ber. Atxo batekin. ¿Qué dices? ¿Atxoekin? Bai. Benetan, pues no soaz animal. Atxoekin, azkenean, iramonan lagun batzuk ezaguten ditut. Jatorra, total. Zura monan lagunekin benetan, en Ditzen serio. zaielerako, ez? Bueno, Pero zilik txikitatean ezagutzen favore bat zute. ditzen dut ziet. Ja, bai, baina, ostras. Bueno, Eta noiztik ezagutzen zute, ba. Bilik txikitatean, no? Jaun hartetik. Azkenean, apaizakin be guztu behingo nauke. Gauroi bat zan, pena jai da dauela. Ostia, mitiko Erramun, Mitiko Erramun, Erramun, bai, bai. ostia, tipo, ostia, hori bai zorrotza zela, Nik txikitan beldurra nion. Bueno, oin berak elkuko zen beldurra. Ja te digo. Edo? Baina horri bin arte nimerko genuen, Hola zen eskapatzen. Eta horren urrengoa jangoikua bera, ez? No se escapa ni Dios, Ni Dios. Ni Dios. Bai. Ta, tipo zen. Tu, ondion oian botata daukot. Bai, Ostia, ba, zakit, zozein barko ezu, Adurri hortik ez bakarri jungo. baina, kantzautan, agujeta daukot. Tipo, fuertia zan, Gaina gelia, desastre bat inda hau. Ja, eske, ni aliz eza dizut. Itekotan, eta sukaldean itea. Hola, zikintzekotan, erexo galbitzezu. Ez, iritsit da horta, momentuen. Claro, tita, pentsatu da, Hola, emozioak entzot, zu. Ja, pero eske, zuzea un sentimental de esos. Mira, nei gusten zait egitea. Berdin zait nola eta noiz. Bueno, bai, baina gauzia da zeinekin, ez? Niretzat azkenean, da ritual bat moduan, prestatu itxenaz, azkenean, zeitxiagatik, ez dauko zentzu asko, ez tozu disfrutatzen, edo, Ja, ze. a ver, bai, baina, bueno, bakoitzak bere estilo daka, no? Bueno, nik ez dut nahi ikusi, ze, vamos. Ojo, hola jarrita gauza bereak experimentatzeko, igual zurekin iten da, dira. Bai, falta sana, bai. Nik bai, akauko zut, zeu. Venga, bai, saiatu.
Ostia, txoi, momentu bat, Zea, lorea deitzen dakat. Ah, bueno. Zea, Ba, animo, utzi behar zut, bai. Vale, arte. Gero zen bizut, bai. Arte, Bai, venga. Ze, bizirik edo? Zein zan zure pisua? Haiegetan nabil. 5D. D de dedo. Bale, eskerrik asko. Venga. Zer, ja, indozu? Bai, ja, Eta zela? bueno,